Kaixo, eguerdion, zaintza lanen sistema eraldatzea aldarrikatu nahi du gaur Euskal Herriko mugimendu feministak. Izan ere, zaintza lan hauek emakumeek egiten dituzte batez ere, eta honen merkantilizazioa salatzeko eta zaintzaren eskubide kolektiboa alternatiba gisa proposatzeko protestak abiatu dira gaur goizetik Bilbon, bertako feminista saretzen taldeak deituta. Aiara Durreta. Zaintza eredua eraldatu dena aldatzeko. Hori aldarrikatzen ari da Euskal Herriko mugimendu feminista gaurko egunean. Aurtengo M8an zaintza lanak erdigunean jarri ditu Euskal Herriko mugimendu feministak eta greba orokor batera deitu du mugimenduak zaintzaren eskubide unibertsala exigitzeko eta zaintza negozioa izateri usteko. Gaur adirazi dute iragarpena, baina momentuz ez dute data zehatzik adirazi. Hori bai, gaurko eguna martxoaren 8 hau lehen urratsa izango dela adirazi du mugimenduak. Eta mugimenduko kideek nahi dutena da 2018ko greba orokor feminista errepikatu, bikoiztu eta indartzea. Ez dugu promesa huts gehiagorik nahi, ez da gure diskurtsoaren kaptazio gehiagorik nahi ere. Zaintzarako eskubide unibertsala exigitzen dugu, eta zaintza horiek negozio izateari ustea. Horregatik, greba feminista orokor baterantz goaz, eta gaur martxoaren 8 lehen urratsa da. Gora borroka feminista! Aldarria eta borroka da feminismoaren zentralidadetako bat, eta horregaitik nahi duguna egin da bide bat eraiki, bide komun bat, beste eragile batzuekin, eragile sozio-sindikalekin, eta greba guretzako bada tresna bat, bada langileontzako tresna bat, greba hori feminismotik berrindartzea, berre irakurtzea importantea da, garrantzitsua da, eta zentzu horretan bagoaz, bide hori eraikitzen prozesu honetan, eta martxoaren 8 bada beste borroka egun bat guretzako, eta guretzako aurton bada inflexio puntua, bada gai hau zentralitatea hartzeko eguna, eta momentu honetan horretan gaude, borroka egun bat bezala irudikatzen, eta ez jai egun bezala. Beste urte batez, aldarriz bete dira kaleak, eragile sozial eta sindikalek zein instituzioek egun osoan zehar protestak antolatu dituzte eta Bilboko udalak berdintasuna esparru guztietan bultzatzeko konpromisoa hartu du, Aiara. M8 honetan ere Bilboko udalak konpromisoa hartu du politika indartsuagoak egiteko, emakumeek estamentu publiko eta pribatuetan parte hartzea eta alduntzea sustatzeko. Izan ere, emakumeen nazioarteko egunean Bilboko udaleko zinegotzi eta alkateak agerraldia egin dute Bilboko udaletzean eta bertan eudelek proposatutako irakurketarekin bat egin dute. Zaintza lanak erdigunean jarri ditu Euskal Herriko mugimendu feministak. Eta gaurko egunean protagonismo berezia ari da izaten sektore feminizatuetan lanean dabiltzan milaka emakumezko behargin. Horietako asko gainera gaur greba eguna dute, Aiara.
Sektore feminizatutako milaka emakumezko behargin protagonistak izaten ari dira M8 honetan. Hilabeteak daramatzate KPIaren araberako soldatak eta hitzarmen propioak aldarrikatzen. Izan ere, sektore feminizatu eta maskulinizatuen arteko soldata arrakala 80%ra iriz daiteke. Bada Euskal Herriko mugimendu feministak martxoaren 8 honetan zaintza lanak erdigunean jarraitu eta zaintza sektoreko hainbat beharginek greba eguna dute gaurko egunean. Tartean Bizkaiko zahar egoitzetako langileek, etxezetzeko laguntza sektorekoek edo Madres Mercenarias egoitzako langileek. Izan ere, gaurko egunean M8an instituzioek berdintasunaren aldeko mezuak zabaltzen dituzten bitartean, grebalariek salatu dute euren lan gatazketan albo batera begiratzen dutela, adibidez Bizkaiko Foru Aldundiak edo Bilboko udalak. Gure egoera, azkenien oin momentuen, feminizatua gauz totalmente, eta soldata arrakala bakarri, feminizatuek eta maskulinizatuen artien, 100% da, orduen gure sektorea guztiz afektaude dago horretan. Eta ointzen momentuen gure lan hitzarmena blokeautu dekogu, diputazio bestalde batera bide begiratzen dau eta ez dozku kasurik egiten, eta azkenin egoera guzti hau da privatizaute gauzelako, eta ezin da, zaintzak ezin diezekule egon privatizaute. Daramate 7 urte sinatu gabe hitzarmena. Orduana borroka hasi zen, orain dela 7 urte, gero pandemiarekin moztu egin zen, eta orain pandemia eta gero berriro zabaldu da negoziazioa eta patronalen jarrera berdina da. Eserrez eta orduan berriro greba egunak etorri dira. Ez daukagu hitzarmen propiorik eta monjek ez dute konbenio estatala hobetu nahi. Egoera prekarioan, soldata prekarioa, lan baldintza prekarioak, dana txarto. Eta Ipar Euskal Herrian mobilizazioak egon dira gaur ere erretretaren erreformaren aurka. Gaur goizean Baionan 11.000 pertsona elkartu dira kaleetan eta portua blokeatzera ere iritsi dira. Eta beste lurraldeetan bezala Gipuzkoan ere Foru Aldundiak erakunde adierazpena onartu du emakumeen nazioarteko egun honetan. Kasu honetan berdintasunaren alde lanean jarraitzeko konpromisoa berritu du. Udane Arbeo. Gipuzkoako Foru Aldundiak adierazpen instituzionala onartu du martxoaren 8 dela eta horretan emakumeen eta gizonezkoen berdintasunaren aldeko lana eta konpromisoa berretsi dute berdintasun politikak elementu garrantzitsutzat joz. Testuinguru horretan Nerea Isasi berdintasun zuzendariak adierazi du lehentasunezkoa dela emakumezkoen lidergoak sustatzea, ikuspegi feminista gobernantzan txertatuz eta lidergo partekatuaren eredu batetik abiatuz. Martxoaren 8 honetan emakumeen nazioarteko egunean lehentasunezkoa da emakumeen lidergoak sustatzea. Ikuspegi feminista gobernantzan txertatuz eta lidergo partekatuaren eredu batetik abiatuz. Era berean, berdintasun arloan erabakiak hartzean emakumeen parte hartzea areagotzeko baldintzak sortzearen alde lan egin behar da. Emakumeen parte hartzea ikuspegi askoz ere zabalago batetik ulertuz. Emakumeek erabakiguneetan parte hartzeko dituzten baldintzak aldatuz. Horregatik, Gipuzkoako Foru Aldundiak bere eskumenen esparruan, emakumeen lidergoa bultzatzeko eta beren bizitzak autonomiaz zuzentzeko eta bizitzako esparru guztietan berdintasunean parte hartzeko aukera emango dieten baldintzak sortzen aktiboki laguntzeko konpromisoa hartzen du.
Eta soilik baietz da baietz legearen erreformaren harira, alderdien arteko desadostasuna agerian geratu zen atzo kongresuan egindako bozketan. PPek, Voxek eta EAJak erreforma tramiterako aldeko botoa eman dute, baina EH Bilduk aldiz ezezkoa. Dejen la hipérbole y háblenos de soluciones. El socialista no ha querido el acuerdo, ha preferido darse la mano del Partido Popular, de quienes siempre han votado en contra de los avances feministas. Quienes se opusieron al consentimiento, quienes decían que haría falta un contrato para mantener relaciones sexuales consentidas, los mismos que se mofaban de nosotras por exigir que se respete nuestro cuerpo y nuestra libertad. Esos mismos son los que ahora dicen ser nuestros mayores defensores. Eta emakumeen nazioarteko egunaren harira, LAB sindikatuak mobilizazioak deitu ditu Euskal Herri osoko hirietan. Privatizazioa, zaintzako langileon miseria, langile publikoak gara lelopean. Udane Arbeo, ze berri dugu Donostiatik? Zaintzaren krisiaren ondorioa gero eta agirikoak direla salatzeko, milaka herritar bildu dira gaur goizean Euskal Herri osoko hirietan. Hemen atzean Donostian 100 lagun ikusten ditugu martxoaren 8 honetan, zaintzako langileen eskubideak aldarrikatuz eta privatizazioari aurre egin diotela adieraziz, publikoaren alde eginez. Hona hemen Aizamendia Labeko kidea kontatu diguna. Zaintzan krisian gaudela esaten deun hontan, gure arreta jarri nahi izan dugu zaintza sektoreko langileen egoeran, bereziki egoera prekarioa pairatzen duten langilek dielako, eta gure ustez zaintza denok jaioganetik ezinbestez behar dugun zerbait izanik eta gizartea hau sostengatzeko ezinbesteko zerbitzu bat eta beharra izanik, gure ustez horrelako funtsezko eskubideak bermatuak izan barko lieke, ez? Eta gaur egun zaintza instituzio politikok, alderdi politiko konkretu batzuk privatizatzea erabaki dute, eta horren aurren ikusten nahi gean nola enpresak negozioa egiten nahi dien, eta langileen eskubideko kertzen die, eta baita zerbitzua ere kaskartzen da. Gaurko egunean zaintza dugu lerro nagusietako bat. Pertsona guztien ongizaterako eta jarduera sozial zein ekonomikoari eusteko ezinbesteko lana da. Etxeko konfinamendua iritsi zenean nabarmena izan zen zaintza lanaren krisia. Arrakala hori ordea lehenagotik dator eta oraindik ere gizartean dugun arazoetako bat da. Udane Arbeo. Zaintza beharrezkoa dugu, gizakion beharretan lehen lerroan jarri beharko litzatekeen lana da, eta hain justu emakume askoren errealitatea da zaintza arloan egin dutela lan, baina etxeko lanetan. Hori hala soldatarik ez dute izan eta ezin izan dute kotizatu. Ildo horretan, zaintzaren beharra eta zaintza lanean eta sektorean dagoen lan baldintze duinen beharra aldarrikatu dute bai Bilgune Feministatik, baita zenbait sindikatuk. Zaintza lana pertsona guztien ongizaterako eta jarduera sozial naiz ekonomikoari eusteko ezinbesteko lana da. 2020an etxeko konfinamendua iritsi zenean agerian gelditu zen sektore honetan zegoen krisia eta zaintza sostengatzeko ezintasuna. Arrakala horiek ordea pandemiaren aurretik ere gurean ziren. Historikoki emakumeok egin ditugu zaintzaranak ez genetikoki hobeto ematen zaigulako. Esan nahi dut, hor dago atzean karga simboliko handi bat, non besteen ardura edukitzeak beti kartzen duen, besteen zaintza edukitzeak kartzen duen, esango dugu, altruismo bat, bondade bat, eta atera egiten zegu, ezin da horrutzi, eta hori gezurra da, esan nahi dut, hori ere izan leike, eta maitasunarekin zaindu daiteke, baina zaintza da, oinarrizko superbibentziarako beharrezkoa eta ezinbestekoa dugun zerbait, ez? Jan egin behar dugu, garbi egon behar dugu, ezakit, ez? Besteen beharra daukagu,
Eta, klaro, askotan ematen du, ez? Baina, bueno, ni gustora zaintzen dut ez dakin hor. Bale, ederki, ezin hobeto, baina beste batzuk ez? Ildo horretan zaintza artegunan jartzeko beharra feminismoaren aldarrikapen nagusienetako bada, eta urte batzuk badira zehar lerro horretan pitzatutako arrakalak zabaltzen eta sakontzen ari direla. Azpikontratazio barik. Era berean, andra migratuentzat aitortza politikoa, soziala eta laborala eskatzen dugu. Esklabotza baldintzetan bizitza sostengatzen dutelako. Eskatzen dugun sistema aldaketa soilik gertatuko da mugimendu feministak aldaketarako eta borrokarako motorra izaten jarraitzen badu. Eta zaintzaren krisi honen erdian emakume adindu askoren errealitatea da urte asko eman dituztela lanean baina etxeko lanetan. Hau da soldatarik izan ez dutenak eta beraz kotizatu ez dutenak. Emakume pilo bat lanean egin dute lan, eta lanean egin dute bere euren etxien. Seme-alabak eta gizonak bihar bat zen hori bakarrik ez egola sartuta, pues en el famoso PIF. Horretaz, gertatu da adinetara heltzen zarenean, espazaregon bierre egiten enpresa batetan, erdako zula pensioa zehozer kobratzeko. Desoreka hori gainditzeko gizonezkoak, emakumezkoak, erakundeak eta gizartea bera zaintzarekin konprometitu behar dira. Orain entzun dezagun jendeak kalean zer aldarrikatzen duen martxoak 8 egun honetan. Ne ustez, emakumeen posizioa gizartekiko. Baita emakumean egoera gizartean eta lanean dakaten injustizia eta. Azken finan berdintasuna ez? Bai, batez ere hori, azkenean gure sozietatean ikusten diren, egunero egoten diren ezberdintasunei aurre egitea eta emakumea behar bestela behar den tokian egotea. Erasoak eta egiten direnak egun hauetan, ez dut uste atentzio nahiko ematen zaionik eta asko egin behar da horren gatikan, ez uste dut. Adibidez, kalian segurtasuna bermatzea. Bain dela gutxi adibidez hemen Iruñan egon zan violazio bat, eta nik uste horren ingurun gauza asko daudela aldarrikatzeko, eta batez hori da segurtasuna, errespetu falta gizonezkoak emakumeen kontra, eta nik uste hori. Esparru gehienetan nik uste dut oraindik gauza asko daudela hobetzeke, ez dakit. Bai lan arloan, baina ez dakit, gure erlazionatzeko moduan, arlo guztietan, ez dakit. Argi dau oindo ez dauela gizonen eta emakumeen arteko berdintasune, orduen nik uste dut hori lortzea ezinbestekoa dela gizarte berdine eukiteko. Egun honek balizo dugu igerteko urtean zer igerten ez dugun hori, emakumeen dekon rola eta dekon funtzeskotasuna edo hori aldarrikatzeko egun honetan. Ere, mikromachismoekin ere bokatu behar dugu adibidez txikitatik, adibidez umeak neska panpina eta gizonak kotxea horrekin ere bukatu behar da, ezkinean txikitatik inkulkatu behar dira gauza hauek. Gauzak normalizatu, oraindik ez dira gauzak parean eta hori aldatu behar dugu. Azken finean, alako gauzekin nire barruan sortzen da eztabaida, azken finean niretzako jaia ez da, azken finean da egun bat aldarrikatu behar dena gauza oso garrantzitsuak, eta azken finean gainera gazteok agian baita hartu egiten dute jai moduan edo ez dute kontuan hartzen zen bateko garrantzitsua diren alako gauzak aldarrikatzea eta seriotasunez hartzea, eta orduan nire aldetik eztabaida sortu egiten da nire bar. Esan ni antzeko, azkenean hori aldarrikatzeko egun bat da, eta egia esan, ondo iruditzen zait jai egotea azkenean garrantzia ematen zeialako, baina ere egia da arriskoa dagoela jendeak duen garrantzia aztea eta benetan zer den, hori esentzia galtzea. Ez dakit, depende nola hartzen duzun jaia hori, ez da festa edukitzeko egun bat, nire ustez erreflexionatzeko eta zerbait egiteko horren alde. Nik uste dut greba egune izen behar dela, gure eskubideak aldarrikatzeko eta
ez da jaiegun bat, ez da zeo zer ospatzeko, aldarrikatzeko baizik, orduan niri ez jata ondo iruditzen egia esan. Ez da adibidez inauterizek emoten diz egun batzuk libre, ospakizun moduen, baina hau aldarrikapen bat da, hau serio bada, nire ustez. Nik uste begrateare baukela greba izatek, ze azken finen jaiegune balin bada ja denak jaitzat hartzegu eta aztea benetako garrantzia ikusten, da orduan greba izateke bere garrantzia aukela iruditzen zait. Eta etzan ikusiko emakume greba indakoan emakumean garrantzia o falta hori etzan hainbestena baituko lanean tala. Oraindik ez gara ospatzeko, ez dago momentu ospatzeko. Oraindik behar dugu borroka egin gauzak hobetzeko. Nire ustez oaindikan borrokatzeko eguna da, ze oaindikan gauza asko daude lortzeko, eta batez ez da bate berdintasuna emakume eta gizonezkoen artean. Ospatzeuen jendiak eta oaindikan ez dakae bate klaru ez daula berdintasun azkenen, nik uste adibidez leheno esan duen bezala nire lagunak, postuen artean eta emakume eta gizonezkoen artean ez dago bate berdintasuna, orduan ospatzeuenak nik uste ez daudela bate ez dakaela kontzientzia horren inguruan. Aldarrikapen egun bada eta nik uste du momentuz ospatzeko gauza gutxi daudela, ez? Ez hori borrokatzeko, ez, edo pixkat salatzeko gertatzen diren injustizia guztiak ez, erabiltzea nire ustez ondo dagoela, baina ere festa modua erabiltzea leku edo askatasuna errazteko jendeari edo espresatzeko erabiltzea ere komenigarria dela uste dut bai. Ikusita nola ibiliguen legea eta karritu ondorio txarrak, aldeko gauza baino emateu gure kontrakoa, eta guain irakurriten ez aldatu nahien dabiltza lege hoi, eta nahi du ondo ibili lege hoi, orduan esperot ondo aldaketa eta itea, eta ez oengo ondoriok izatea lege horrek, bestela ez dakez entzuik. Nik uste dut baietz, berez aurrera pauso bat da, orduen garrantzitsu da lortzeko zehozer. Ez bada guztia be, zehozer aldatzeko, nik uste dut barrezkoa dela. Azkenean gauza gutxinak aldatzen jaten dira ez. Azkenean leika basa batzuk aldatu aldira. Aldatu behar dira, baina baita uste dut egin behar dela gizartean lan. Azken finean hor dagoelako gakoa, eta azken finean gu aldatzen ez baldin badugu, azken finean legeak aldatu egiten baldin badira, agian bideratu daitekela modu baten edo bestean, baina uste dut gakoa dela pertsona aldatza eta pertsona kontzientzatzea zelako garrantzia daukaten alako egunak eta alako gauzak aldarrikatzea. Hori, egia da legeak lagundu dezaketa, baina pertsonak gara benetan datu behar. Mila esker. Polemika, badakite egon dela, ez dut zehazmeatze legea irakurri eta bere efektuak, polemikaren jomugan egon diren efektuiek, bai entzun ditu dela, irudi, ez dakit. Berez gaizki diseinaturiko lege bat dela, ez? Edo behintzat interpretazio oso zabala egiteko tartea uzten duen lege bat, orduan, betikoek, beti bere alde probesten dituzte gauzak, imaginatzen dut, hobe egiteko beta oraindik ere bazegoela. Bestalde martxoak 8arekin jarraituz, Euskal Emakume presoek jasaten duten zigor hirukoitza salatu dute gaur Iruñean sare herritarrak eta bertako bilgune feministak. Emakume presoak izateagatik urte luzeetan are bakartuago eta are urrunduago egon izan dira. Sistema patriarkalaren adierazle garbinetakoa den kartzela sisteman zigor krudelago bat jasanez. Egoera hau emakumeen kasuan ere erabat aldatu da. Izan ere, Espainiar estatuan preso direnen gehiengoa Euskal Herrian daude. Oraindik ordea, 4 emakumezko preso daude Euskal Herritik kanpo, 2 Frantziar estatuan eta 2 Espainian, eta guztira 26 emakumezko daude preso. Honetaz gain, Euskal Emakume presoak ere zigor gehigarria dute, salbuespenezko espetxe politika.
Honen ondorioz eta emakumeentzako izendatua dauden espetxeen eskasia dela eta euskal emakume presoen egunerokoa gizonezkoena baina zailagoa da. Eta kultura arloan hemen da Loraldia jaialdiko 9. edizioa. Guztira 21 kultur proposamen eskainiko dira Bilbon euskaraz. Musika, antzerki, dantza, literatura, bertsolaritza zein ikusentzunezkoak. Horrela azaldu du Amaia Ozerinek, Loraldia jaialdiko komunikazio arduradurak. 11 ekintza burutuko ditugu, aurten 23 ekintzek osatzen dute programazioa, eta gure ezaugarrietako bat da baita ere disiplin ezberdinak uztartzen ditugula. Oraingoan badaukagu teatroa, musika, dantza, literatura, bertsolaritza, zinea, orduan, gusto ezberdinetarako gomendioak badaude, eta nola ez, Bilboko gune ezberdinetara eta areto ezberdinetara helduko gara. Bestetik, hemen da baita ere geuretik sortuak ekitaldiaren 2. edizioa, eta baditu aurtengo parte hartzaileak. Euskarazko literatura, komikigintza, zinemagintza eta antzerkia sustatzea du helburu proiektuak. Eta artista ezberdinen sormen lanak ikusteko egonaldiak antolatu dituzte Euskal Herriko 39 udalerritan. Hemen gaude berriro ere, eskerrik asko berako alkate jauna etorri, eskerrik asko berako herriari aukera emateagatik hain leku polit eta dotorean guretik sortuaken aurkezpena egin ahal izateko, 2. edizionen aurkezpena begin. Gabiltza olatu gogorren artean, izenik ere zuen gure txalupa arraroan. 2023an aurten behin hori sortzaileak eta herriak esleituta ditugula, ze badakizue proiektu honen funtsa dela egonaldi artistiko batzuk sustatzea Euskal Herriko herri ezberdinetan. Parte hartu duten 39 herri hauetan, bai? 22 multzotan bilduta. Orduan, egonaldi artistikoak egingo dira, sortzaile bakoitzak herri batean, 3 astera bitarteko egonaldiak egingo ditu, eta sortzaile bakoitzak lehendik pentsatuta ekarritako proiektu bat garatuko du bertan. Egonaldi horiek amaitutakoan, eta epe muga batzuk iritsitakoan, sortuko diren lanak azkenean izango dira 10 ipuin luze, 5 komiki lan, 4 film labur eta 3 antzezlan. Kokasko azpiak zeharo zulatu, ikusten da porturi, ez dugu ikusten baina imaginatzen dugu. Imaginatzen dugu da aruntz goaz arraunean. 5 komikiak argitaratuko dira bilduma batean, 10 ipuinak ere bilduma batean, 4 film laburrak muntaketa orokor bat egingo da. Lehen urtean film bat atera genuen, film luze bat egin genuen film labur hoiekin, 5 teiatu deiturikoa. Aurten egingo deguna da zerbait, azkenean erabaki dugu ez egitea film oso bat, baizik eta 4 film laburrak, bakoitzak bere entitatea eta autonomia izango du, baina sortuko dugu montaketa bat, azkenan herri guztietan, emanaldietan emanalizateko 4 film hoiek denak batera. Ez gara izan beti ainartezan, ez esantxo ilargi. Eta 2024an sortutako lan guzti hauekin egingo da kultur zirkuitu bat. Proiektuan parte hartu duten herrietatik igaroko dira, aipatu dizkizuedan lanen aurkezpenak. Antzerkiak egingo dira, filmak erakutsiko dira, eta komiki eta ipuin bildumak aurkezpenak egingo dira, bakoitzean dagokion idazlearen presentziaz edo komikigilaren presentziaz. Batetik, literaturan, Edorta Jimenez sortzailea Mutrikura joango da, Ainhoa Uri Enteiletxe, Lodosa Sartaguda Mendabia Andosilla eta Sesmara joango da, Idoia Etxeberria Elortza Zaldibia eta Taunera,
Magi Arozena Zubeldia Ziortza Bolibarrera, Jon Abril Lola Etxea Atarratzera, Lutxo Egia del Rio Segurara, Maitane Perez Argote Errigoiti Ajangiz eta Musikara, Saioa Alkaiz Aguaiar Berriatuera, Maita Izpuru Olaizola Araitz Betelu eta Larraunera, eta Gaizka Sarasola Larrabetzura. Hori literaturan. Antzerkian, Goitibera Konpainia Hernanira joango da, Antzerki Aroak Zinemaldiak Zumaiara, Jonander Urresti Aulesti Munitibar eta Amorotora. Zinegintzan, Petxe Etxebarria Antzuola eta Aierrara, Arriguri Uartera, Alba Lozano Oiartzunera eta Aitzol Saratxaga Legutiora. Eta azkenik komiki gintzan, Iñaki Martiarena Matxin Usurbilera, Aritz Ibarra, Sara Urruña Bera eta Lesakara, Kote Camacho Bergarara, Unai Gaztelumendi Leitza eta Berastegira, eta Eñautar Aiartzagoena Amasabila Bonara. Eta horrela iritsi gara albistegiaren amaierara, bestirek ez gure aldetik, horrek izan dira gaur eguerdiak gureak gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago ameka.eus atarian duzuela eskuragarri. Gero arte. Galdetu nahi nizun hasteko eta behin, zinemagintza, ia da, zinemagintza industria zeritzien dezakegula, baina, bueno, pantalla handia, hori nundi datorkizu, badauka zer ikusirik zure bizipenekin, inoiz pentsatu duzu, gaur egungo tokian aurkituko zenuela zure burua? Agian inoiz amestu dut gaur egungo tokian aurkituko nuela nire burua, zen niretzako bai ametsu bat izan zen txikitatik. Niri zine asko gustatzen zaidan txikitatik, nik uste dut zaletasun hori amarengantik datorrela. Ama literatura irakaslea zen, baina oso zinefila, eta gogoratzen naiz oso txikian nintzenean ja jartzen zizkidala pelikulak etxean, ulertzen ez nituen pelikulak, Caligari, Kurosawaren pelikulak, Los Sueños, gogoratzen naiz, oroitzapen batzuk dauzkat, eta nire ikusteet gustatzen zaidala pelikulak ikustea, baina baita ere amarekin plan bat egiteagatik, ez? Zen hori momentu bat biontzako hartzen genuena. Hori eta baita ere noski Donostiarra izan da, niretzako zinemaldia ja pixka bat zarrago nintzenean, zan oso momentu berezia, ez? Zan momentu bat, iraileko momentu hori gustatzen zaidana pila bat, joaten nintzen zinera, ni bai amaran bizi nintzen, baina gainera Astoria ondoan, eta bai astean zehar Astorian eta gero zinemaldian, Donostiako beste zinetan, pelikula pila ikusten dituen, orduan, nik uste dut ikastola amaituta, unibertsitateko karrera pentsatzen hasi nintzenean, nire refleksio bakarra izan zela, ikasiko ikusentzunezkoa zinea gustatzen zaidalako. Baina besterik gabe ez, horreraino. Eta bai beti zinemaldiarekiko neukan fascinazio bat egia esan, orduan, nik uste dut ez nuela inoiz pentsatu iritsiko nintzela zinemaniko zundari ordea izatea, baina agian amestu momenturen batean bai, eszenatoki horrekin bai. Horra itzuliko gara, baina urtzaro, nerabezaro, gaztaro aipatu duzu, gogoan duzu, Astorian izango zen ziurrena, ez dakit, esango diazu, aurreneko filma, gogoan duzu? Ez, ni ez naiz gogoratzen, baina kontatu didate, karo, eskia gauza hauek azkenean, ez oso txikian nintzen, uste dut Bambiren redizio bat botaztutela Astorian, eta gurasoek kontatu didatenez, horrela eraman induten filmea ikustera, ez?
Eta ez naiz oroitzen zen izan zen egia esan ikusi nuen lehenengo filma dauzkator, irudi asko nahaztuta. Baina referentzia batzuk aipatu dituzu, amarekin konpartitutako une hoienak. Haurtzaro horretan, zinemaldiaren oroitzapenak nola kokatzen dituzu? Ze baziren aurrentzako proiekzioak, Prinzipe zinema garai batekoak oraindik ere baziren, izan ziren garai batez ere Hondartzako proiekzioak, baduzu alako flash horiek ere badituzu? Hondartzako proiekzioetaz bai gogoratzen naiz, baino ez aurrentzako zine saio momentu honetan baita ere daukagu, bai Belotromoan eta bai Prinzipe zinearetoan, baina ez naiz gogoratzen, ez dut uste gurasoek bertara eraman nindutenik egia esan. Niretzako zinemaldia pixka bat beranduago sartzen da nera bezaroan, ez hainbeste haurtzaroan, eta esken oso goiz hasi nintzen zinera bakarrik joaten, nola etxondoa nuen astoria, igandetan askotan, juten nintzen nire kabuz, ez? Eta zinemaldia ere, sentsazioa daukat, kasi beti bakarrik joaten nintzela zinemaldiko pelikulak ikustera, zara pixka bat helduagoa nintzenean momentu horretan. Beraz, horrekin ulertzen dugu, zinemaldiak daukan mundu zabal hori, ez? Barne mundu hori, ondo ezagutzen duzula gaztarotik, ez da? Bai, nik bete esatet, zinemaldia ezagutu dut nik usteet ikuspuntu kasi ezberdin guztietatik, ze ikusle bezala anego naiz, gaztetatik, eta lanean hasi nintzenean baitare tokatu zait, ardura eta toki ezberdin oso ezberdinetan egotea, ez? Orduan daukatola sentsazio bat, daukatela privilegio bat zinemaldia ondo ezagutzea eta ikuspuntu oso ezberdinetatik gainera, bai. Zer nahiago duzu? Zinemaldiko zuzendari orde, zuzendari ondoko, ze batzutan orde hitzak ere baditu konotazio batzuk, zu nola sentitzen duzu eroso? Naiz eta ofizialki erabatera formulatzen den, nola ikusten duzu zuzendaritzako kide, ez dakit, nola ikusten duzu zure burua? Bai, esan normalean zuzendari ordea esaten dut, arrazoi duzu hor badaukala konotazio bat, baina nik uste titulu ofiziala zuzendari ondokoa dela, Beraz, esan beharko nuke zuzendari ondokoa. Zuzendaritzako kidea ez, zer gero badaukagu zuzendaritza batzorde bat, eta hor kide gehiago gera. Momentu honetan zuzendari ondokoak baitar bi pertsona gera, Lucia Olaziregi eta ni, eta gero zuzendaritza batzordean hor dauzkagu baitare Maia Lizondo, Ruth Pérez Anuzita, Josean Fernández, eta gero Jose Luis, Lucia eta ni. Baina ez dut inoiz pentsatu galdera horretan, egia esan ziurazki orain pentsatuta zuzendari ondoko esango nuke. Hori askotan pasatzen da, Bai. Zeia da, oso ezberdina zuzendari orde. Bai. Ez? Ama orde bezala, ez? Badirudi, konotazio bat badauka, eta nik karguekin beti izan dut olako, ze emakume askorik dagoki orde hori, ez? Dut esaten asmo txarrez, edo ze baina... Bai, ala da. Egia da, gizonezkoen mundu batean ere bizi garela. Baina, goi karguez ari gara, ez? Donostiako, nazioarteko, zinemaldiko, zuzendari ondokoetako bat, ados. Zenola bizitzen du norberak goi mailako ardura bat, ez? Egunerokoan, batzutan zama izan daiteke garapen profesionala, noski baietz, garapen personala, zenolako bizipena da. Nik uste pixka bat komentatu dituzun guztiak direla, ez? Egia da, ni iritsi naizela zuzendari ondoko izatera zinemaldia beste arlo batzuetatik, ez naiz beste instituzio de enpresa batatik etorri eta zuzendari ondoko egin haute. Hasi nintzen praktiketan, gero udara batzuetan egon nintzen prentsako mostradore arduradun bezala, gero tesi garaian utzi nuen eta bueltatu nintzenean hasieran zinema ikasleen nazioarteko topaketaren arduradun izan nintzen, gero pare bat sailen ardura eman zidaten, Made in Spain Zinemira, gero dokumentazio eta pelikulako departamentuko arduraduna, gero hautespen batzordean sartu nintzen, gero zuzendaritza batzordean, eta azkenik zuzendari ondoko orduan. Niretzako bai izan da, batetikan desente azkar iritsi zaidan gauza bat, ze bai sentsazioa izan dut oso garaiz iritsi naizela eta oso gazte iritsi naizela kargu batzuetara, baina era berean izan da pixkanaka etorri den zerbait, ez bapatean iritsi den zerbait. Orduan bai nik garapen profesional bezala ulertzen dut, eta gero hasieran komentatu ezun zama edo arduraren zama ere hori hor dago, ez? Azkenean zuzendaritza kargu bat duzunean, ardura batzuk onartzen dituzu, lantaldearekin lan egin behar duzu eta baita ere zure ardura da lantaldeak ondo funtzionatzea, nik horrela ulertzen dut behintzat zuzendaritzako lan bat. Eta orduan, karo, azkenean, zama bat ere bada, ez? Ardura guzti horiek badakarte zama bat, bai.
ardura ikuspegi batetik, ez? Pentsatzen dut horrek urte osoko martxari, ez? Begira aipatu duzula hori. Hori 10 edo zinemaldiak irauten duen, aurre egun horiek bereziki eta egun horietan, zinemaldiko buruek nolako bizipenak dituzue. Pentsatzen dut estresa ere izango dela, baina arduratik, zen nolako egunak izaten dira horiek. Ze azkenean, ez, urte osoko lana edo azken urtetako lan hori, palestran denen begietara eta gainera mundu osora zabalik. Hori nola bizitzen da, nola bizitzen duzu hori? Bueno, hor bi gauza daude, ez, batetik, bai, zinemaldia momentu honetan da, kasi guztiok ezagutzen dugun jaialdi hau 9 egunetan pasatzen dena Donostian, irailean, baina momentu honetan duela 2 urtetik aurrera jarri genuen martxan baitare urte osoko zinemaldia deitzen dioguna, Z365, eta bertan programak egiten ditugu urte guztian zehar, ez, formakuntza programak, laguntzen diogu zinegileei beraien proiektuak garatzen, ikerketa eta divulgazio programak, eta orduan, ja ez daukagu hainbeste sentsazioa gure urte osoko lana 9 egun horietan bakarrik joaten denik, ez? Egia da, estresaren aldetikan, abuztua eta batez ere iraila ikaragarrizko estres piko bat izaten dugula, ze azkenean, bai, kanpora begira jendeak gure lana baloratuko du 9 egun horiek ikusita, ez? Eta baita ere gainera lan prozesuen aldetikan geroz eta jende gehiago sartzen joaten da zinemaldira, iraila gerturatzen denean, momentu batean plantillan kasi 600 pertsona dira, ez, bertakoak eta kanpokoak, baina, zinemaldiren inguruan lanean daudenak, ez. Karo, nik zuzendaritza ikuspuntutikan ni ez nahi zainbeste resultadoen pertsona bat. Osea, bai, interesatu zait zinemaldia ondo ateratzea eta ikustea ze ondo gertatu den aurten edo saila hau edo ekitaldi hauek eta abar, baina nik interes berezia daukat beti lan prozesuetan, ez? Ez zait gustatzen gauza bat ondo ateratzen balin bada, baina prozesua zaila izan balin bada lantaldearentzako edo hobetu behar balin baiteke lantaldearentzako. Orduan, karo, zentzu horretan, azkenengo hilabete horiek beti izaten dira zaiak, ze prozesuak baita ere zailtzen joaten dira, estresa daukagu, azken minutuko gauzak gertatzen dira, orduan, lan prozesu horiek ondo joatea, nik uste zuzendaritzako erantzunkizuna dela baita ere hori, eta hor bai, lanaren intentsidadea gorantz joaten da. Beira, beti pare bat kilo galtzen ditut irailan, eske hori baita ere, neniolakoa naizelako, baina hor, azten gera gutxilo egiten, eta gaizki jaten, eta baina esate dizuten, ere kasuan ez da inbeste hori zer gertatuko den edo ze azkenean zinemaldiak 70 urte ditu eta makina kasi bakarrik funtzionatzen du, baizik eta, nire gustatzen zaidalako lan prozesua taldearentzako baitare ahalik eta erosoen izatea, ez? Eta hor beti daude hobetu beharrak. Zentzu horretan, zinemaldiaren garapenean, segia da motor edo jardun ekonomiko garrantzitsu izateaz gainera, kulturrekimen pisuzkoa dela. Ados, aipatu duzu edo nola ere, zinemaldiak azken urtetan izan duen nolabaiteko bilakaera garapen hori, urte osora zabaldu, baina denbora neurria zaratago, kualitatiboki helduz, garapenari berari, ez, zinema industriari bertakoa, atzerritik ona ekarretakoa, era ezberdinetan formulazio asko, zentzu horretan, aro berri bat, ez, nolabait heldutu da, zentzu horretan, zure ekarpena, nun ikusten duzu, aro edo garapen berri horretan, zein izan da ekarpena, edo baduzu kontzientzia hori? Bai, egia esan, egia da Jose Luis Rebordinoz zuzendaria iritsi zenetikan, zinemaldia, asko aldatu dela, ez, eta asko hazi da. Nik beti esaten dut, ni iritsi nintzen Jose Luisekin batera, orduan sentsazioa daukat elkarrekin lan egin dugula proiektu guztietan. Ez dut nahi denak guri esker izan direnikan, baina bai lantalde baten parte izan naizela Jose Luis zuzendaritza guztian, ez? Orduan, zentzu horretan, komentatu duzun bezala zinemaldia ikaragarria hasi da, industrialetikan ikaragarria hasi da, baita ere sail gehiago batu dira, pelikula gehiago, ekitaldiak, denetarik, baina nik nire tokian nunbait ikusi beharko banu edo nun egin dudan berezikiagian nire lanaren apostua, izan da formakuntza eta talentu berrien bilaketa ardatz duten programa guztietan, ez hor ikasle nazioarteko topaketa, Elias Kerejeta Zineskola, Ikusmira Berriak Egoldiar programa, orain Zinemaldia Plus fokua, pixka bat nik uste ez baitare mundu akademikotik natorrelako eta formakuntza gustatzen zaidalako,
ziuraski nire zeregin handiena bertan izan dela, ez? Formakuntza programetan, eta baita ere talentu berriaren bilaketa eta garapenaren arlo horretan. Hor bereziki, kutuna izan dezakezun lorpen proiektu badago zerbait, bereziki gogoko edo kutuna izan dezakezuna? Egia esan aipatu ditudan hiru horiek dira bereziki kutunak, batetik zinema ikasleen topaketa, ikaragarri aldatu da azkenengo 12 urteetan, eta nik uste momentu honetan dela zinema ikasleentzako munduan daukaten topaketa ez bakarra, badakigu beste batzuk bat daudela, baina garrantzitsuenetako bat. Bertan hasten dira gero zinemaldira sail ofizialera edo zuzendari berriak sailera datozen zinemagileak, bertan hasten gera oraindikan gazte direnean eta oraindikan filmeri luze metraik ez dutenean horrez ezagutzen ditugu. Eta saiatzen gera gero beste programen bitartez laguntza egiten, bueltatzen diren arte, zuzendari berriak, edo zabaltegi, edo perlak, edo sail ofizialera, ez? Horra adibidez, komentatu dudan ikusmira berriak egoiliar programa garrantzitsua da baitare guretzako, Tabakalera eta Elias Kerejeta zineskolarekin batera antolatzen dugu, eta laguntzen diegu hautatutako zinemagilei beraien proiektuak garatzen, ez? Orduan, gero ikustea nola amaitzen diran, filme horiek ikustea, eta gero ikusi nola ateratzen diren, edo beste zinema jaialdietan, edo zinemaldian bertan, momentu horiek oso bereziak dira, ez? Badauzkagu adibidez kasuak, zinegileak non hasi diren zinema ikasleen topaketan, gero lagundu diegun beraien proiektuak garatzen ikusmira berriak programan, edo pasa diren gero Elias Kerejetako zineskolako kide izatea, ikasleak izatera, gero amaitzen dute pelikula, eta eskaintzen diegu zinemaldiko sailen bat pelikula hauek erakusteko, ez? Ikusten ditugunean kasu horiek, hasieratikan bukaeraraino laguntzeko aukera ematen diguten kasu horiek dira nik uste momentu gratifikanteena guretzako. Esan dezakegu zinemaldiak baduela bere azitegia edo negutegia, fruituak ematen ari da. Esan genezake azken urteetan euskal zinemagintza industria beste garai bat bizi duela, loraldi bat edo, eta hori zinemaldian antzeman dela, zinemaldiak parte hartu du aktiboki prozesu horretan? Identifikatzen dugu pixka bat loraldiaren hasiera bestela naiz eta, gauza hauek ez diren alazeatzak, baina loreak sail ofizialean hautatua izan zen momentua. Loreak baino lehenago 25 urte pasa behar izan ziren euskal filme bat sail ofizialean lehiatzeko, azkenekoa Antxonadetaren Kearteko egunak izan zen, 89an, baina loreaketik aurrera ikusten ditugu euskal ekoizpenak zinemaliko kasi sail guztietan, ez? Nik uste dut hor zinemaldiak bailan bat egiten duela erakusteleio izaten euskal zinemarentzat, eta baita ere ekoiztetxeekin eta zinegileekin lan egiten dugulako urtean zehar, ez da bakarrikan iraileko momentu hori, ez? Urtean zehar baita ere bilerak ditugu beraiekin, saiatzen gera hitz egiten, jakiten zer behar dituzten, eta aldegunean, gure baliabideak jartzen bertara laguntzeko, ez? Hor adibidez baitere ikusmira berriak egoiliar programa eredu polita da, ez? Adibidez aurten Mikel Gurreaken pelikula, Zuro izenekoa, sail ofizialean lehiatu zen, Irizar saria jaso zuen, eta Fipersti saria, eta Euskal Gido Ionenaren saria baita ere. Niretzat eta lantalde osoarentzat oso berezia da. Nire lehenbiziko pelikula da. Nolabait proiektuaren lehenbiziko ibilbidea Donostin eman zan, ikusmira berriak egonaldi programan, ezta? Eta horren beste urte eta gero nolabait zirkuloa iztea, sail ofizialean egotea, badakigun jakinda oso urte potentea dela zinemari dagokionez, ni donostiarra izanik, ni zinemagilea banaiz, hein handi batetan, donostiarra naizelako eta txikitatik eduki detelako harremana munduko zinemarekin, zinemaldiari esker. A veure, penya! Un brindis per l'Helena i l'Ivan. I obrim el finestral a la façana sud. Tampoc hi ha pressa per això. Jo vull tenir-la acabada abans del parc. Ja sou aquí? Haurem de canviar les bigues. No, les podem restaurar. Que teniu algú que us faci la lleva de suro? Uns anys en 6 setmanes ho podia fer la feina i us podia pagar uns 20.000 euros. 20.000? És una mica pijo, no, tot això? He canviat el nostre cotxe per això. No t'has tornat boig o què, tia? Ai, perdona, tu qui ets?
fàcil ser un idealista apassionat quan la gent s'encarrega de les coses que tu no et vols ocupar. Per mi és important intentar viure segons les meves idees i poder transmetre al meu fill. 1, 2, 3. Apur bat planteamendua zen tokiaren sentsazio hori ikuslegoari azaleratzea, ez? Eta tokiarena diot bere zentzu subjektibo osoan. Ez, guk pelikula jasotzen dugu edo ikusleak jasoko du, Elena edo Ibanen ikuspuntutik eta belarrietatik nolabait filtratuta, ez? Hirian bizi nahi dut, eta la naturarekin harreman estuagoa izan nahi dut, seme-alabak izan nahi ditugu, bizi algaitezke gure ideiek markatzen diguten bezala, egin aldezakegu, ez? Orduan, pixkat magma horretatikan abiatzen da Elena eta Ibanen historia, Suroren historia. Eta nolabait hori izan da ideia pixka bat, ez? Ikuslea sartzea guk subjektiboki sortzen dugun toki batetan. Nere tokiaren pertzepzio bat da, subjektiboa, eta hori ere baita ederra da, ze azkenean Iban eta Elena ez dira hangoak. Behar bada entzungo baliote gehiago hango jendeari eta lekuari berari elitzateke pelikulan gertatzen den tensioa edo gatazka emango, ezta? Hasieratik nik garbi neukan nolabait pelikularen proposamena baita ere badenez hiriko bi dijoaz bizitzera jada funtzionamenduan dagoen testuinguru batetara, lurralde batetara, ez? Bazeukala garrantzia eta zentzua bi aktore profesional ipintzea, aktore profesional ez zirenekin. Basoa eta kortxoaren kosmogonia nolabait uniberso hori ematen da katalanez mintzatzen den jendearekin, Extremadura eta Andaluziatik etorritako jendearekin, Marruekosetikan etorritako jendearekin, ez? Orduan, hori bai da nik ezagutzen nuen errealitatea, gero pelikulan sortzen diren tensioak nik ez ditut ikusi edo bizi, baina iruditzen zait gizartean eta ez bakarrik landa eremuan, gizartean orokorrean tentsioiek dauzkagula, ez? Gizarte bezala, alegia esatea zein dan toki batekoa eta zein ez. Pertsonak, natura, ez dira ez erromantizatzeko, ez beldurra ukitzeko ezaugarriak edo izakiak dira, gera. Baina gure begiradak jartzen dio adjektibo hori, ez? Eta pixkat hori dago pelikularen muinean. Nik ez dut sententzi bat bota nahi, elkarrizketa bat proposatu nahiko nuke pelikularekin, ez? Orduan zentzu horretan, iruditzen zait, Elenak eta Ibanek egiten dutena pelikulan dela behar bada barne gatazka eta elkarren arteko gatazka horretan murgildu eta saiatu nabigatzen, ez da behar bada binkulorik edo loturarik sanoena, baina bai jende asko gelditzen dela egitura horietan, bikote harreman batetan, edo beste donolako egitura gatazkatsuetan, badelako behintzat lotura bat, ze gainontzekoak esan nahi du utzi, ezta? Eta ikustea nola nabigatzen den gatazka hori zen guri pelikulan interesatzen zitzaiguna. Eta Mikel izan zen Ikusmira Berriakeko bigarren edizioko egoiliarra, ez? Bertan hasi zen garatzen Suro pelikula. Adibidez guretzako bertan egotea oso garrantzitsua da, eta urtero dauzkagu euskal zinegileak programa horretan, urtean Irati Gorostidi izan da, aurreko urtean Arantza Santesteban izan genuen, baita ere uste dugu hazi txiki hori jarri ditzakegula toki ezberdinetan zinemaldiarekin. Horrekin lotuta, eta ez da galdera klitxe bat botatzearen, alduntze prozesu horretan, aipatu dituzun izenak zerrendatzen hasita, antzematen da, emakumek ere, egiten duen ekarpen horretan, behintzat kuantitatiboki ere antzematen dela presentzia gehiago, kamara aurrean atzean produkzioan, esan nahi dut, industrian, presentzia eta kualitatiboki ere bestelako presentzia bat irabazen, antolatuta ere ikusi ditugu, zinema gintzan. Guk betzatzen dugu argi eta garbi euskal zinemaren etorkizuna badirudi emakumezkoa izango dela ez momentu honetan egoiliar programan ikusten ditugunak Arantza Santesteban, Irati Gorostidi, Maider Fernandez Iriarte, Maria Elorza orten pelikula bat izan zuen baita ere zuzendari berriak, salian Maili Barber, Lur Olaizola, azkenean orain lanean ari diren zinegile asko
eta bai tabakalera eraikuntzari eta bai zinemaldiari oso lotuta dauden zinegileak dira gainera, emakumezkoak dira, ez? Orduan, nik uste dut urte batzuk barru belaunaldi berri bat iritsiko denean, ez dut esan nahi gizonezkoak ez direnik egongo, Mikel hor dago edo David Pérez Añudo, baino, desde luego, aurreko urteetan egon diren, baino emakume asko zailago izango dira zuzendaritza lanetan. Eta ekoizpenean, berdin, geroz eta, generazio berri bat, belaunaldi berri bat ikusten dugu, eta, emakumezkoak ardura duten karguetan daude belaunaldi berri honetan, ez? Ze emakumeak beti izan dira zine munduan, baina ziur aski ez zuzendari lanetan, ez ardura karguko departamentuko zuzendari bezala, ez? Eta hasik pixkanaka ari gara ikusten hor aldaketa bat badatorrela baita ere. Ederki, bukatzaldera, galdetuko nahi nizkizuke, mugarritzat hartu dezakezun une bat kritikoa, ez dut zertan zentzu negatiboan eskatzen, mugarri gogoangarri zaizuna erreferentziatzat gordetzen duzuna? Agian, une bat da, baina azkenean une sorte batzuk dira baita ere, nigo goratzen naiz, komentatu dut hasieran, desente gazte iritsi nintzen ardura karguetara, eta hautespen batzordeko kide egin nintzen urtean, Jose Luisek eskaini zidanean, eta hasi nintzenean bertan lanean, Jose Luis esan zian, ongi legoke agian prentxarrekoak elkarrekin egingo bagenitu hemendik aurrera, ez? Eta nik esan nion, baino ni ez nengoen ez da ere publikoki hitz egitera ohituta eta prentsa aurrean gutxiago, ez? Jose Luisek hori esan zidan eta 2 egunetara gertatzen zen Espainiar zinemaren aurkezpena Madrilgo Akademian, bertako prentsa guztiaren aurrean eta zinegile guztien aurrean eta bar. Eta nik gogoratzen dut momentu hori, pixka bat traumatiko bezala, baina era berean oso ondo moztu nuelako nik uste bestela bildur bat izango zenan nire karrera profesionalean, bizitza profesionalean, ez? Esan nuen, egingo dut, egin nuen, ez dakit nola atera zen, baina aurrera jo nuen, eta orduan dikan naiz eta ez zaidan berezik eroso egiten askotan agian olako tokietan hitz egitea, baina bai bildur hori moztu nuen hasieratikan, ez? Kasi pentsatzeko aukerarik izan gabe, bai etesan eta 2 egunetara jantzen nengoen. Eta orain urte asko pasa dira orduan dikan, eta egia da, pixkanaka gerozta errezago egiten dela, ez? Azkenean, toki hori izateazu publikoki hitz egiteko edo prentsa aurrean hitz hartzeko, ez? Hori beraz mugarri bada, ez? Alduntze bat, zure buruarekin egindako ariketa bat, eta beldur eszeniko hori, ez? Egia da edabideon aurrean aritzea ez dela ariketa erraza, hori beste ez, barrikadaren beste aldetik aitortzen dizut, une gogoangarri bat, ez dakit, akaso emozionalagoa, bereziki gordetzen duzula, lehen zure proiektu kutxunei buruz galdetu dizut, baina une kutxun bat, gordeta daramazuna. Beira, hor 2 etortze ezkit burura, bata Elias Kerejetako lehenengo ikasle promozioa iritsi zen eguna. Hor Carlos Mugiro da Elias Kerejeta zineskolako zuzendaria, eta urtebete generamatzan instituzioek, zinemaldiak, tabakalerak eta Euskadiko filmategiak eskola hori prestatzen, hasieratikan konzeptualizazio fasean parte hartu genuen. Eta urte terdiko lana izan zen fase hori, ez? Orduan, bai zen momentu bat, esaten genuen ez dakit, gehiagia amestinari geran, edo, pixka bat, hainbeste lana, baino teoria munduan pentsatzen genuen ez dela inoiz gertatuko, ez? Eta gogoratzen naiz, lehenengo ikasleak, etorri zirenean eta aurpegiak ikusi genienean, de repente izan zen, urte terdiko lan hori ikasleeten aurpegietan ikustea oso hunkigarria. Eta bigarren momentu bat, aurtengoa da baita ere lehen komentatu dut, Mikel Gurriaren pelikula Zuro sail ofizialean egon zen, eta, ez dakit zinemaldian egoteko aukera izan duzun, baino... Zerbait, gutxi baino gutxiago. Ikuslei pelikula gustatzen zaienean, normalean itxoiten dute filmearen taldea jetxi arte txalo egiteko, ez? Ez da zaio gustatzen, jende gutxi egoten da, gustatzen mazaia, jende asko, txalo asko. Eta aurten esan, jejungo naiz Mikel Gurriaren irtera ikustera, ea zenbuz funtzionatu duen pelikulak, ze Mikel ezagutzen dugu, eta hori proiektua aspalditik ezagutzen genuen, eta izan zen momentu ikaragarri polit bat, ez? Ikusi zen filmeak jendeak gustoko izan zuela, eta, bera ikustea eta lantaldea ikustea gesten, momentu hori izan zen baita ere, hunkigarria.